Hasiko gara, lehenengo eta behin hemendeko Luis Ortuzar, bera Gernikeko institutoti dator, eta idazmenaren sormena Urruzuno lehiaketan inguruan oinarrituta konteko dozku beren esperientzia. Bueno, lehenengo eta behin, berbein bidot, tituluari buruz, ez da? Izen buruari buruz. Idazmenaren sormena Urruzuno lehiaketa. Zer dalata? Ba, bueno, Urruzuno lehiaketa, ba, Nereak eskatuta, Nerea aholkulariak eskatuta edo aholkua emonda, ez da? Luis, zuek Urruzuno lehiaketari buruz berba egin behar duzue. Ba, bueno, ba, berba egingo dugu. Arazoa da, claro, zer esango dugu Urruzuno lehiaketari buruz? Gure ikasleak aurkezten direla eta sariak eskuratzen da bezala eta ba, bagian, Agian hori bebai. Hori amaierarako itziko dugu. Urruzuno beraz, ez da gure helburua ez da lehiaketa bat irabaztea, gure ikasleak lehiaketa bat irabaztea eta gure helburua beste bat da. Eta zer egiten dugu helburu horrek apur bete, bueno, eguneroko lanagaz, lortzen da hori, eguneroko lanagaz eta gelan egiten da lanagaz bebai. Baina badagoz beste ekintza batzuk osagarria direnak eta laguntzen dabela helburu hori lortzen, ez da? Eta horreri buruz berba egingo dut. Batzuk ikusiko duzue, zelan, zuek egiten duzuen dena hemen agertzen dela. Hau da, gauza berezirik ez dugu egiten. Egiten dugu ekintza batzuk, ba, horrekin lotuta, literaturarekin, sormenarekin eta horrear lotuta. Beraz, Urruzuno lehiaketarena, ba, badukazue arrazoia zergaitik agertzen da nor. Euskara eta literatura arloko urtez urteko programazioen garapenetan lantzen ditugunen, osagarri moduan institutuan aspaldi, ikasleen artean, literatur zaletasuna eta euskarazko sormena bultzatzeko asmoz ekintza osagarriak antolatzen dugu. Batzuk, bueno, ekintza osagarriak, eta orain arte guretza baliogarriak izan dira motivazioa lortzeko ikasleen aldetik. Bueno, hemen eskeman esandakoa agertzen zaitzue. Programazioan agertzen dira hemengo ekintza batzuk eta beste batzuk dira programazioaren osagarriak. Helburua zer bultzatzea literatur zaletasuna eta euskarazko sormena. Eta lortzen badugu ikasleak modu batera edo bestera motibatzea, ba bueno, ondo dau. Komunikazio gaitasuna garatzeko lautrebetasunak. Irakurri, entzun, mintzatu eta idatzi. Eta hemen agertzen dira holako mapa batean egiten ditugun ekintza batzuk. Batzuk esandakoa programazioaren barruan sartzen dira, beste batzuk osagarriak dira. Bueno, hasiko gara. Ahozkoa eta literatura apurbet lantzeko, ahozkoa be lantzen dugu antzerkiarekin. Antzerkiarekin eta herri mailan beste batzuk Lehartibaikoak zarie, nik ez dakit Lekeition zer egiten da, Ondarrun zer egiten da, Bermeon zer egiten da, baina Gernikan badaude antzerki topaketak aspaldi antolatzen direnak eskola artean, eta bueno, hori dalata modu batera edo bestera, ba, derrigortute gauz, komatzuen artean, derrigorra hori, ba, norberak onartzen dauelako eta sinesten dauelako ekintza ona dala ikastetxearentzat eta ikasleentzat. Eta, bueno, badago tradizion luze bat ikastetxeetan eta gube horretan sartzen gara. Badago hor ba, esfuertzu bat ikasleen aldetik, eskolaz kanpo egiten dalako, eta gurasoen aldetik bebai, ekonomia aldetik ba, eureko ordaintzen dabelako, ez da? Bueno, ja. Bueno, honekin batera bertsolaritza be bai. Bertsolaritza eta hemen irudietan ikusten duzu hiru bertsolari agertzen direla. Hiru geure ikastetxekoak hau aurreko ikasturtekoa da, maiatzan edo ekainan edo holan izen zen. Bizkaiko eskolarteko bertsolari txapelketan. Ba, 8 bertsolaritik 3 ikastetxekoak ziren, Gernikarrak. Eta 3ak, ba, gugaz hasi zirenak lehenengo mailatik, DBH lehenengo mailatik.
Eta pozgarria da, ba, hor final horretan ikustea eta gainera ikusiri bebai, ba, ona joan zirenean lehenengo batxilerkokoak zirela eta beste bat laugarren DBH-koa. Bertsolariekin jarraituz, ba, hemen daukazuez goikoaldeko irudiak eta bekoak. Bekoa da euskararen eguna, igezko euskararen eguna. Ikusten duzuez, hor bertsolari famatuak, ez da? Onintza eta bar. Orain arte, euskararen egunerako, ba, ona zalako, olako bertsolari profesionalak edo dabizena plazari plaza dabizenak eroatea eta ba, kontratatzen gendu zen eta bueno, bertso saio bat neko dezentea ataratzen zen. Eta goikoa da aurtengo euskararen eguna, saio bat. Bostak dira gure ikasleak eta badagoz gehiago hor ez direnak sartu. Euren artean konpondu ziren gai jartzaile bat ipintzeko, gaiak ipintzeko eta ordu erdiko espektakulo bat egiteko. Eta benetan arrakasta itzela eduki bala. Baina hau ez da kasualidadez. Hau da atzetik lan bat dagoelako. Lehenengo euren aldetik borondate bat egon dalako. Baina honek 6 urtetan egon dira ikastetxean eta ikastetxetik kanpo, ba, bertso papeleiaketara aurkezten, bertso eskolan, Herrimailako bertso eskolan bebai, eta ikastetxean bebai, ez da? Orduan, klar, egindako lana azkenean fruituak emoten duz bebai. Eta hau bada fruitu bat, ez da bakerra, ez da bakerra. Bueno, gero, eskola guztietan dagona, eta instituto guztietan, liburutegia be, oinarrizko espazio bat da, guk azaltzen dugunaren zera lotura zuzena du dekolako, eta gure ikastetxean eta beste ikastetxe batzutan, bebai, ba, liburutegiari emoniako garrantzia handia. Ikusten duzue ordutegia, ez dut baterako, egunero 8:30-3 zabali dagoela. Proiektu honetan, liburutegiko proiektuan, 12 irakasle implikatuta dagoz eta urtietan implikatuta. Eta bueno, literatur zaletasuna apurbe bultzatzeko eta baliogarria zaigu. Ez nazartuko ze programa dauzen, liburutegian eta ze luzatuko ginek. Bueno, gero aldizkaria, hau be, eskola guztietan aldizkaria edo gehienetan aldizkari bat dago, ez? Gure aldizkaria ja, ez dakit, 13., 14. Daroa, peto-peto deitzen da, eta ikusten duzue, apurbet, eukidauen evoluzioa, ez da, zenbaki desberdinetan. Hasieran simple-simplea zen, eta gaur egun, ba, proiektua apurbet eskuetatik igez egin duzku, ze 300 herrialde izaten dira, eta koloretan, eta oso garesti. Orduan, hor ja planteatu dugu, ezin dugu, hau ez da jasangarria, ezin dugu olako aldizkari bat egin, eta bagabiz, begiratzen beste bide batzuk, ez da? Eta aldizkaria zer agertzen da? Ba, ikasleek sortutako testuak, bai literatur lehiaketan, literatur lehiaketarako, narrazioak, elkarrizketak, eta bueno, aldizkari baten agertzen direnak, ez da. Gero, badaukagu be, gaur egun ohikoa estan gauza bat, ez da, postal lehiaketa. Gabonetako postal lehiaketa, ba hor be, testuak asmatu behar, modu batera edo bestera. Etxetara bialtzen dira, eta bueno, hor dago, ba, marrazketakoekin, ba, apurbet, elkarlanean aritzen gara horretarako. Idazleak institutuan programan, dano daukazu ebe bai. Kasu honetan, ba, honek dira, igezkoak, 7-8 zaio egin gendu zen, kontutan euki behar da, gure ikastetxean 800 ikasle dauzela, garela 86 irakasle,
eta bueno, gauzak antolatzeko eta ekintzak burutzeko eta arazoak egoten dira. Ze koordinatu behar dira gauza pilo, gero ikasleen adina be ez da deko guzelako DBH lehenengo mailatik aurre hezkuntzaraino, zikloetako jentea. Bueno, hemen ikasle dauke aukera idazlekin egoteko eta beren irakurritako lanaren inguruan ba berba egiteko be bai, ezta? Bueno, eta hemen dekogu literatur lehiaketa. Literatur lehiaketa da lotuta dagoena be bai herri mailan egiten den beste ekintza bateraz idazlan kuadernoak. Eta idazlan kuadernoak direla ta ba sortu zen literatur lehiaketa baina institutukoa, bueno, maila desberdinak, poesia eta prosa lantzen da, orain martxan daukago, amaitzen da prozesu osoa otsailean, baina orain ipintzen da martxan eta emetik sortzen dira eta honegaz daukagu lotura Urruzuno lehiaketarekin, Bueno, gente pilo aurkezten da, 500 ikasle inguru, beti berdinek ez dira izaten irabazle, egoten dira aldaketak, maila desberdinetan, bigarren mailan, laugarren mailan, bigarren batxilergoan lantzen da, eta gero eukiten dugu olako sari banaketa berezia, ba, eurek ikasleak izaten dira protagonista, eta, bueno, saritzea, lan ona saritzea, ba bada rekonozimiento bat be bai, ez da? Eta motibatzeko baliogarria. Esan behar dutzuet, hemen aipatu da lehen be bai. Aipatu da, sarituak ez diren lanekin zer egin, ez da? Sarituak ez diren lanekin guk egiten dugu peto-petoan argitaratu, eta gero, zeo zer gehiago egiten dugu horrekin, ezta? Eta ikusentzunezko montaiak da bide bat, horre bideratzeko. Eta egiten dugu ikasleekin batera, bai idazleen idazlanak grabatu, musika jarri, irudiak ipini, argazkilaritza tailerrekoekin batera. Eta bueno, bai, idazlena, hemen daukazu ez adibide batzuk, Carmele Jaio, Patxi Zubizarreta, eta besteak geure ikasleenak be bai, ez da? Eta normalean sarituak izan direnenak eta sarituak ez direnen lanak ipintzen dugu. Ez dago denporarik entzuteko, eta bai, minutu baten. Eta ja, heltzen gara titulora, barriro, Urruzuno lehiaketa. Bueno, ba, Urruzuno lehiaketa nor daukazu ez, nik ez dakite zer gaitik, baina azken urteetan, eta horre gaitik izango zen Nerearen proposamena, azken urteetan, 2011an, hiru izan ziren irabazle, geure institutotik, eta aurten izan diez lau, hor daukazu ezenak. Danak prosan, DBH laugarren mailakoak bi, eta pentsatu behar duzue, sarituak direla, arlo bakoitzean uste dut bost edo direla, prosa, poesia, bost edo direla, bai. Ba, bi eta bi, batxilergokoak bi eta poesien bi. Bueno, ez duguz derrigortzen aurkestera, gu hor gauz laguntzeko, guk batzen duguz lanak, eure gure badabe, batzuk sarituak dira geure lehiaketan eta eurek ez dabe nahi aurkeztu euren lana Urruzunora. Beste kasu batzutan, ba, naiz eta lan hori saritua izan institutoan, haurek eukidabe beste lan bat, eta hori aurkeztu dabe. Bueno, kasu desberdinak, ez dugu derrigortzen. Lan akord dagoz, eta bakoitzak erabakitzen dugu, bialtzen dauen, ala ez, laguntzen dugu, apurbete bialtzen eta gauza prestatzen, baina besterik ez. Hemen deko zuek, gero, badakizue sari moduan, egoten dela olako egonaldi bat, ez da? Egonaldi bat. Bueno, hemen nahi izan dut apurbete adierazi bai Julen Gabiriak, zer esaten dauen, Julen Gabiriak izen zen bebai irabazle, Urruzuno lehiaketan, eta sari bat baino gehiago dela, topaleku zen
gazte horientzat, ez da? Eta hau idazten ban, iraganean zergetik, ba, aurrek urtean ezalako txapelketarik egon, zariketarik egon, ez da txapelketa bat, zariketa bat da. Orduan, ez zan egon eta apurbek kejaz agertzen zan, ez da? Hor daukazu ez be, sortutako idazleak, ordi Freddy Paya, Xabi Paya, Arkeizkano, bueno, ba, horre danak zarituak izan dira Urruzuno lehiaketan. Eta ba, pena bat, ze, bueno, hemen deko zuez, zarituak izan direnak, baina nahi izan dut, irakurri, eta ezin dut irakurri, baina aurton zaritua izan dana, eta irailean joan zana, idazlekin egotera hori da saria, azkenean hori da saria. Eta berak zelan bizi izaban sari hori. Eta nik uste dut hori, nik esatea baino, ba, berak azaltzen dauen moduan adierazgarria dela. Bueno, garri izango zan, hori nereak badeko hori dokumentu beste moduen gero ukitzeko. Nereari pasatu. Amaia, amaitu dut. Bai. Ha, ha, ha.